Zerga reforma egiteko presazko arrazoiak daude. Inudurkuiuk aste honetan esandako horrek garbi utzi du ez dagoela erabateko adostasunik finantzen Euskal Kontseiluen ondoren aldundiak eta jaurlaritzak berak eman zuten lasaitasunaren aldeko mezu hortan. Gipuzkoak eta batez ere Bizkaiak altoa eman zioten Azpiazu Ogasun sailburuari. Bilera horren bezperetan sozietate zerga igotzeko tartea badagoela esan zuelako. Urkulluk ordea esan du EAJak eta PSek adostutako azken erreforma berrirakurtzeko premia dagoela. Hitz horiekin esan du. Erreforma fiskaloi eztabaida politikoaren erdi-erdian jartzen ari dira alderdi politikoak. Sozietate zerga ez dadila izan erreformaen oinarria eskatzen jarraitu du Rementeriak. Bilduko ordea garbi utzi dio jaurlaritzari ez ditula aurrekontuak babestuko zerga reformarik ez badago. Bueno, izan ere Rementeriari gustatu ala ez, datuak argiak dira. Errenta aitorpenaren bilketa 13,5 igo den epe berean, ia 18% jaitsi da sozietate zergarena, enpresek pagatzen duten horrena. Gipuzkoak demagogiarik gabeko eztabaida eskatu du. Horrek zer esan nahi duen, jakin ahal izango dugu igandean, Berriak Javier Larrañaga Ogasun diputatuari elkarrizketa egingo diolako.